bukatzeko zirkuituan berriro ere martxan atzo erakutsi zenun zure estiloa zein dan erlaitzen gora berriro ere aurten bi alditan erasoa jota berriro ere martxan zaude eta ikusten daizu goguekin zaudela, ez? Bai, gogo handikinago, oraindik forma ez da honena, baina gogo asko ditut dauzkat eta etxean korritxa ere berezia da, ez? Nola planteatzen zu orain denboraldia, imaginatzet plana pixkat zapustu ziala maiatzen, baina orain ere forma honean ikusten zaizu, itxuraz oso ondo zaude eta seguru helburu handiak izango dituzula urtea bukatzeko. Bai, zaila izan da, ez? Bueltatzea erorikoaren ondoren, baina orain apurka bueltari begira lehiaketa nahi nuen hanketan, ez? Berriro formarik onena berreskuratzeko. Bueltari begira, helburu handia izango da aurtengo denboraldirako Giro eta Gero. Irabaztea da helburua edo nola planteatzen duzu buelta? Uste dut helburu argirik gabe joango naizela, ez? Ez dakite sailkapen orokorra lehiatzeko sasoian egongo naizen edo ez. Espero dut baietz, saiatuko naiz lehenengo etapetan denbora asko ez galtzea, azkenengo aste horretan lehian egoteko. Eskerrik asko, Mikel, zorionak. Eskerrik asko.